Kaixo lagunok, astelena da, eta hemen hasten da, txorienekin, zuek da astero dukazuen, zuen zita... Berezia, maitagarria nahi duzuena, ze badakigu horregoten zaretela, eta benetan eskertzen dizuegu. Beste aste bat, astelen veganoa dakizue, eta gaurkoan, baingo ditugu olako fideo frejitu batzuk, eta jungo dira, barazki frejituekin eta tofuarekin. Orduan, hau da, guk hemen deitzen diguna beti olako plater oso bat izango. Danetik izango ditugu, hidratuak izango ditugu, barazkiak izango ditugu, proteina izango dugu, eta sapore izango dugu. Berezitasun moduan, hijiki alga. Hijiki deitzen da, ez? Hijiki. Hijiki. Erabiltzen zuen, ekartzen zuen, honek, Gorka Gereinok, erabiltzen zuen desiente, eta esaten dute beti, normalean, hau beratzen daukaguen ordu erdi, zebera lehorra dira, eta askok erabiltzen dute hori. Hijikian ura ez da erabilidar ezertako. Bakarrik nahi izan ezkero, hilerako. Hilerako oso ona omen da. Hilea usten omen da oso dizdiratxu. Nik erabiltzen dut, ikertzen da, ez da? Emango izu pixka gehiago? Behintzat, hori esaten da, ez da egisa izango da edo. Kozinatzeko ez du erabiliko. Kontatuko dizut, kozinatu zer ingun eta nola ingo du. Lehenengo tofua espeziekin eta soja saltzarekin beratzen utziko dugu. Hijikia beratzen dago, gero barazkia makiltxotan moztu, eta ingo duguna sartakin bat olioz bete, eta hor fideoak frijitu ingo ditu. Atera, eta olio hortan bertan barazkiak frijitu eta atera ingo ditu. Behin dena frijituta daukagunean, fideoak 3 minutuz egosiko ditu guretan. Gero wok bat hartu, eta hor dena salteatzen jungo da. Lehenbizi tofua, gero botako ditu hor barazkiak, fideoak, eta saltza pixkatekin ondoren, hijikia bota, eta salteatu ondoren, listo. Izango da, hasieran bai, holan badago lana, dena prestatzen, barazkia mozten da hori eta frijitzen da hori, baina gero azkenean, wokean dane olako golpe fuerte bat eman, eta zerbitzatzea besterik izango. Nahasi eta zerbitzatu. Bai, eta lehengoa hori, zaten duna, tofuak berez, zapore gehiagik ez dauka, orduan zeingo du, laukitxo eta moztu, eta hemen jarriko dugu, jengibre hautza, olako gero hor pipermina eta albakarekin, oreganearekin, eskura daukasuenakin, ontzen jarriko du ordu erdiz gutxienez. Eta gero lan, zapore pixkaten mango du. Bai, ez, azkenean asko marinatzen da eta ontzen da espezie desberdinekin, hori zapore sakonagoa emateko da azkenean interesgarri xaba itxeko bebai, zapore, edo abuan. Abuan, bai, hori, bestela, neutroa da, alde hortatik badauka ona hori neutroa dela eta deuserekin kombinatu aldugula, baina... Ez dakit norbait jango dauen holan arroza txurixa, egositxa edo pasta egositxa holan listo, beti botatzen zazu olio apur bat, berakatza, saltzan bat, eta tofua bai, jendeak esaten dugu, zerako sosua da, eske holan jando eta ez ja gustau. Espageti bat holan jartzen bazu bai egositxa, ez? Azkenean kontzeptua berdina da, zehose monbitzazu sapori emoteko. Eta hemen gaina gaur usaia hemen nabaritzen da, baina ketua ekarri dut. Orduan, ketuak badauka behintzat, ke usai pixka bat. Esan dakoa, hemen oreganoa, jengibre hautza, eta piperrautz goxoa, eta soja saltza, eta hemen marinatzen jarriko ditu. Oso ondo. Eta, gaur ingo berba fideuen inguruan, ez? Pastai buruz, pila bat ingo berba, baina, fideuak egisa da, hor dauzkagula apurratxo bat aztuta, bai. Bai, guk hemen egisa esan beti, Euskal Herria izan behintzat, fideuak beti sopan. Ez? Fiolan, holako sopa bat itxen dozunean, igual, txitxirioekin da aragixekin, sobratzen gatzen salda fideo batzu bota, holan aragi pusketa bat, arrautza gozisa, da holan jan izan dugu betidanik. Fideua berez laburra da, baina izan leike bebai luzia, badau pitxi edo soba bezalakoak dienak, eta originalak, asiatik datoz. Bai, fideo hitza dator Mozarabiarretik, bertan da fidauiz, eta gero, Espainiarrak Perura joen zienean, hor ketxuan, badau hitz bat, emoten dagoela bizkaitxarra edo, Euskal Herriko euskalkin batena ematen dagoela. Zein da? Fidilua. Fidilua, betiko fidilua. Zupentzau, fidiluak barrengorrixekin. Markinakua, errezetia. Ez da, fidilua... Giputxe aldera nik gehiago botako, fidilua nik gipuzko aldera gehiago botako. Izke, oin jarri gotzazulako, fidilua. Zuk esan du, fidixuak handitxut. Bueno, fidixuek, zango gainon, Bizkaia aldera botata, Vale, bai. Baina neiko euskalduna da, bai. Bai, baina euskeraz berez, siriolak. Bai.
Nik siriolak ez dut sekula entzun. Nik entzun da neukan, da Siritik dator, azkenean Siria ero, lasto Siria ero, eta hori entzun da neukan, nik historia badaki. Eta horrek kandelak eta sirioak, horrek... Horrek kandelana ez, ni Siria lasto Siri bat, lasto Siria hortik entzun da neukan. Nik siriolak horrek kandelak diena luziak eta meiak, horrek. Elixakuak. Horrek, siriolak. Siriola, nik ez dut entzun zeko. Eta kirikinok esaten dau, hitza berez, siriola, etorten dala zure gunetik. Ze Durangoko andra batek, lehengo aldiz ikusi zitxunian holan fideuak, holako asoka baten, ferixa baten, esan zaren, zedi siri horrek. Horre siriok. Zedi horre sirixak. Eta, hortik hasi zala, siriolak eta deitzen fideuei. Beraz, alaber, iparraldian, bermisalak esaten jake. Nik uste dut hau, gidoien ez dago jartzen, baina nik pentsatan dut datorrela inglesez, fideuak eta askotan berimicheli daukie. Berimicheli? Berimicheli, bai. Eta igual, hortik bermisela, nahiko antzeraku da, ez? Pentsatan dut, bai, ez dakit. Ontxe aurkitzu dago, ez dakit ikusi osun, Txinako Txingai provintzian aurkitzu dagoen honek arrastuak, fosilizatuak. Bai, 4.000 urtekoak, ero ez? 4.000 urtekoak, ez pentsau. Urtiak eta urtiak, bagabiz la fideuak jaten munduan. Bai, hor, badakizu, kriston polemika dola. Ni bitartean hemen nahi naiz, esan dako, hainbarritu, makiltxotan, danak, piper berdea, azenarioa eta porrua moztuko ditu, barrengorriak xerraten ingo ditu, baina hor polemika bada hor, beti esaten da, pasta italiarrek asmatu zutela eta gero hor, badago beste teoria bat esaten da, Marco Polo etorri zanean Asiatik, gero Txinatik ekarri zituela ez da izer, baina gero italiarrek esaten dute ez, 200 urte lehenago bazeudela idatziak non ja agertzen zen pasta italian jaten omen zala. Hor polemika pixka bada, hemen ja fideoa, 4.000 urte atzera joten bagara, horre, oin italiarrei tokatzen zaie, beraiek bota behar dute beraien teoria, ero... Fosilien bat aurkitzu biko daue. Erromatar garaian, erromatar garaian, baina nahiko lehenago aurkituko dute zerbait, seguro. Bai, ziur bai, egongo gara hor... Adi, notizian adi. Momentuz, 2024an, txorienen baditxuko fideuak. Ez daki bangoak gero, eta gure etxean, normalean fideuak sopan bai, hilean 2 aldiz gutxinez, eta fideuan asko jaten dira. Asko, bai? Nire seme gustatzen fideua. Arroza baino gehiago? Paella baino nahiago dute fideua. Arroz zuria bai, eta paella baino fideua nahiago dute. Bitu. Nik ez dagoetu itxurarik. Fideua indotenian hemen txorien izan da, baina etxean kosinatzeko ez daukatu itxurarik. Eta beti, nik gehiago arroza eta ditzen dut paella moruan edo holan, lapiko zabaletan eta domeketan, asteburutan, beraz, nire etxean beti eskatzen da arroza. Eta, ilikia. Iliki alga, hau da, alga japoniarran bertako sukaldaritzan da oso apreziatua. Eta nik ez da sekula probau. Probau ditut beste alga batzuk, ez alga noria da. Holan? Bai, ja beratuta, probatu alda. Hobeta dago kozinatu da. Nene. Bai, zer gauza itxostazun probatzia? Patri, asmoaz honekin, gaur, astelen veganoa daukagun hontan, itxaso puntu bat eman, gero algak ematen dion. Ez da, ez dauka zaporerik. Pusketa txiki hartu zulako. Badauka gero alga zaporea, Bai, belar... Eta honekin nina inuena, alako zerbait fideua antzeko bat egin, baina salteatua, eta, proteina sartu garen itxaski zaporea, honek emango dio algak, eta ero proteina sartzia tofuarekin. Hori da, baina, moldatu indu dala, holako errezeta bat, janari txinatarren. Errezeta veganotan eta asko kitxe itxuste, otarrainxka veganoak, eta holako, ez dakite, animalixen antzera, edo itxasotik datoz animalixen antzerako, moldaera veganoak itxe itxuste, ez? Eta horretarako, holako pasta batzuk prestatzen itxuste, eta zaporia emate jake beti algekin. Alga desberdinekin, beraz, zentzua badauka, ez? Azkenen itxasotik xurgatzen dagoen dana, horrek zaporia moten dutza, eta kasu honetan zuntz eta mineral pila bat ditzu honek iliki algak. Iliki alga basatik jaixotzen da Txinako, Koreako eta Japoniako itxasertzietan, eta batez be Japonian kontsumitzen da. Beraz, Eta hemen nik aurkitu izan duanean, belar dendatan aurkitu izan du beti. Erosi etxean erabili izan duanean, daulako zerbaitetako, normalean,
ez ditut askotan egin, baina urtean 2 aldiz olako ematen dit ez dait, otutzen zait ideia ona izan aldala zerbait algakin egitea, eta hor izaten ditu, egia esan lehorrak egoten diren ez da, desente irauten dute, iraungitze da eta desente izaten dute, eta bueno, aukera bada. Bai, ontsen abien behitzen hemen, bueno, ikusi bida hornitzaia be bai, aukeratu inbidezula oso ondo, ze batzuk daukie arseniko pila bat. Orduan, horbe bai, hornitzailean da kalidadian arabera, ez? Alata be, Japoniako osasun erakundiak esaten dau, 4,7 gramo janda egunian, ez dala hain kaltegarrixa, baina, bueno... Hortik gora kaltegarri izango zala, ez? Hori da. Eta Japoniako batez besteko kontsumoa izaten da 0,9 gramokoa. Beraz, ez da zehose jaten dala... Hau da, ez da zu horren entzalada bat janbier. Hamezu, apurtxo bat, bueno, sapori emateko, eta... Egunerokotasunean be hori da, pataz besteko atako dute, eta beraien errezetetan egia da, ni badaukat olako sukaldaritza japoniarreko errezeta liburuat, eta han ni dakidala ejiki algarekin, eta badaude alga ezberdinak, baina ez da ingo errezetari. Bueno, hemen ja olioa berotzen jarriko dut, eta esan dako, hemen ingo duguna da, olioa desente jarri, eta ingo dituguna frejitu dena. Frejituko ditu zulegunean sartu zen dituen fideoa egiteko. Labian, guk aurrengo dituguna frejitu ingo ditugu, eta olio hontan bertan frejituko ditugu barazkia. Zeda, gaur, barazkiak frejituta doaz. Gero, olako salteatu bat daramate, baina lehenengo frejituta doaz. Ordan hau, berotzen jarriko dut, eta porrua moztu, eta falta zaizki bakarrik barrengorrian. Oso ondo. Eta guztiok ezagutzen dugu tofua, ez? Dala, bueno, gazta veganoa, elikadura vegano edo vegetarenoa azten dozun honeitan, bueno, sartzen zabizen hor elikagai barri bat, ez? Jendeak itxen dago tenpea, tofua, seitana, da olako gauzak erosi. Eta, bueno, da proteina iturri oso handixa. Jendeak pentsatzen dago, hori, gazta bezalakoa dela, edo dela, ez pia bada. Azkenean, sojatik dator, itxen dana da, horako soja esne bat edo lortu, hori itxen da mamitu, eta gero gazta bat izango basan moruan konprimitu itxen da, tofua lortu arte. Eta orduan, horrek dauka, bueno, 100 gramoko, oza, 1 gramo tofu jaten badiztuzu egunian, lortzen dozu zure gorputzak biedauen proteinan 130, hau da, erena. 300 gramo janda, 180, berez, nutrizionalki bebai oso interesgarrixa, eta lehen zigorrek esan dauen bezala, naiz eta zapore neutrua auki, hori, zapori eta adostasuna eman. Eta ez gara aspertuko esaten, kozinatu inbardala beti. Ero labean, ero egozi, ero frijitu, baina horrela gordinik, ez zaigu ezer gertatuko, baina digestiorako ez da bat ere... Hori ez hartzen zuri pasabolako txosnako bokaio bate... Hori hasieran, hasi zienen oin dela, laro eta mapikuan, gogoratzen ez zienen lehenengotaz, horre ja txosnetan ero aukera ematen barazki jaleentzako, ze orduan beti egiten zen, bokata veganoa izaten zala, letxuga, tomatea, gero urdaiazpiko egozia, arrotza egozia tatuna. Hori betiko klasikoa, vegetala. Vegetala egaluzarekin, vegetala urdaiazpikoekin. Hasi ziren, tofua sartzen da guk, hasieran, hori uste zen, hori, gazta moduan da jartzen zuten hor, pomba! Hemen txe, David, idazten, 1 gramo tofu, distopia da. Ez, erori, bere joku horretan. Bueno, ondako, 1 gramo tofu asko izango diez, badau jendeak ez dauela inoiz tofurik jaten. Lehenko gunean, ikusenan nutrizionista baten olan, olako hitzaldi bat, eta berak esaten zauen, asteko menua, antolatzen zauela, egunero aukeratzen zauela proteina iturria, ez? Da orduan jarten zauen, baitu, astian 2 aldiz, aragixa, astian 3 aldiz, arraina, astian 2 aldiz, arrautzak, eta gero jarten zauen lekaleak, eta lekalien barruan, esaten zauen, hemen bebai, hori, soja aldo guzartu edo tofua, azkenean lekale batetik dator, sojatik dator. Orduan, ez da dilistak janbiozula astian 4 aldiz. Baldozule dengo dilistak jan, humus apurtxo bat, hori, entxalada bat txitxirioekin, eta tofua tartian bebai, astian behin sartzen bozu, proteina iturri haundixa da eta osasuntxua. Dena, beti ez dago, dena da interesgarria, eta gero gustuen arabera eta frogatzea. Hor jende asko, koipe kontua haiek eta proteina nahi eta nahi esartu inbar du, baina berdeagien garbiagoa, eta, animatzea, azkenean tofua horrela bakarri jan hamburguesetan da, hori aukera, guk hemen pilat eman ditugu, tofu bolak ere egin aldira, hori ideian bat. Nahi duzu etxea?
Nik beti emoto dut zuri zerrenda batoan Lucia errezeta ideiekin da, zuk ez da zazu? Ba, Patri, peskatzen, neri. laster, lehengunean sartu naiz, eta nago idazten, eta martxoak 6an, Bai. Martxoan 6an... Sekago konkretua, baina ez gaur egon naiz, inuen zuke izen nuena, ez? Beiratu... Egun internazionala. Egun internazionalan da kontu hori, eta martxoan 6an da, Oreo galleten eguna. Galleta beltzen. Bai, baina ez hortik bi egune da, haragi bolen eguna da. Eta esan nuen, Patri esan behar dio. Baina haragi bolen eguna bada, tofu bolak eitxia pentsatzen jat, apuel mingarria. Ja, baina ez da, haragi bolak ero albondik eguna, bolan eguna, esaten du. Olako zerbait, martxoan dago, omen dago, eta... Ikertukot. Eta honez behiratzen hor zerbait egitea horren inguno, eta zaila, haragi bolana Patri utziko diot, baina, eta hemen dago zu, Patri, aukera bat. Bale, pentsaukot eta kontako zut. Idatziko niko bai errestan bat. Bueno, olioa berotzen, eta esan dakoa. Eta hemen ingo duna, lehenengo frigitu fideoak hartu, hemen atako ditu, eta gero barazki guztiak, hemen naztuta dauzkat, honek hartuko ditut, eta txanda txikitan frigitzen jungo gara. Fideoak behin frigitu ondoren, egozingo ditu, 3 minutuz, orduan, ura ja berotzen jarriko dut, topera, eta gero izango hemen guok olako sarteioa daukat, eta dena frigituta daukagunean, hemen salteatzen jutia, eta guzti duzu, ez dauka inungo zailtasun egolko. Eta zure bigarren errezeta ere, nastu. Bai, nasi eta bota, nasi eta labara. Tofuakin jarraitzeko, eta nutrizionalki oso interesgarria dauka B1 vitamina, aminoazidoak 8 dauzka, beraz, egunean janbitxuzun danak, bebai kaltzioa, burdina eta mineral ugari. Esaten da, oindala 2000 urte Txinan basaula nekazari bat, eta horrei ahaztuin jakon soja esnia, hor, kanpuen, etxe kanpuen joan lotara, da hurrengo goixian, esnatu zan da, zauen olako, bai esaben mamituta bezala, ez? Artzituta bezala. Eta hor hasi zala, tofua sortzen. Gero, 12. mendean, budistek eraman zabien Japoniara, eta Japonian, saben budista barazki jale pila bat, eta hortan hasi zan tofua oso ospetsu bilakatzen. Eta gaur egun, leku danetan dago. Eta ero, ez dugun esan, tofu ezberdinak auketua da, baina ero badu tofu fina. Egia da, Japonian egon ginenean, ikusi genituen jatetxeak tofuarenak, eta eta guri eraman gintuzten olako batetara, eta goxua ez da. Baina eske, zer daukaten tofuarekin ikusgarria da, ze eskaintza zabala, eta ez dauka ze ikusirik hemengo tofuarekin. Ez dauka inungo zer ikusirik. Jan genituen, hamburguesa bat, Alberto? Jan genuen hamburguesa, edone, holan, ezer esan gabe zerena dan, esan gozu, hau zena, ze haragi jarri digute hemen. Ikusgarria, oso bai, eta saltza batekin zerbitzatu ziguten, osea, esan hamburguesa ugiarekin, hamburguesa, holan, platerian, saltza batekin, brutala. Ze ona. Vale, kanpona, bitxandatan, Oso ondo. Barrura. Bai, holan, kurruskari egon arte. Kurruskari alegia. Oso ondo. Hau, gertu jarriko dut, holan naiz lusatzen ibile beharroz. Lusaketak, ez zinun inbiera urten 2008an zure zerrendan? Lusaketa gehiagoin, bintzat txorienen. Bai, bitu. Ez hau ez da zu estitzuzula gehiago itxen da? Legunean, loan inguruan lengo astean ibili ginen hitz egiten, desate dute, lusaketa atzu lehena hoitea ondo etortzen dala, eta... Lehen hau berotu da, kirorain ostean lusaketak, ez? Bai, eta lusaketak be bai, kirolain baino leheno, baina suabe. Eta gero ere bai, jente ahora ikuste dituzu lusaketak egiten, gaina holan golpeak egiten. Ez, poliki aurrantza. Ni teoria oso ondo daki. Ez ditut egiten. Gero praktika beste hauza. Ez ditut egiten. Ni teoria dana daki, ze asko inditu lusaketak. Baina ikustu nien, enitzela lusatzen, eta esan nuen, utzingo dut. Beri hortan, 1,3 Etzinela. 1,3 Patri, hortxe gatu nez. Oine txorkatian inditut, pixkat izorrauta eukindut, eta inditut honek. Izena izki jarriete, factores de crecimiento. Esaten honi, balaroi hartuko dut honekin. Egite izutena da, zure odolak endu, hor plasma ataratzen dute, eta erori txorkatian minberatuta daukazu den atalian sartu, eta horrek, sendatu egiten zaitu.
Egia da, minik eta oin ez daukadala, zendatu inautela, baina Bai? nik esaten nuen, taia M erosten hasi beharko nahi, zerbait? Ez, ondokan umien taia. Ese Superman. Bai. Hor jaritzen. Bai, zingo digu. 14-16 urte. 14 urteko galtza probatu ditu nik, Bai? horre olako denda handi batekoak eta handi gatzez zaizkin. Nik, berokin bat probatu dut 16 urtekoa, 16 taiakoa, eta bai, haundi geratzen jat, beraz. Bueno, factores de crecimiento. Ez gutxikia garela, Patri, taiajeak ez daudela ondo? Karo, edo gaur egungo umiak oso onditxa diela. Ez. Fideoak prejituta. Ume hauei, ez eman noen beste jaten, gutxixio. Eta hauek, 2 minutu ere goziko ditu, beste plater bat atatzen maia zu, Patri. Bai, noski. Eta hauek ere aparte, eta gero ja, ure irakiten azten danean, fideoak horre goziko ditu. Jarriko papera purtxo bat? Berdin zait, honek koipe pixa deukitea bai. zilio importa. Ez dut zatxartu ingo, nire gustatzen jat, honek errezeta lan ez tala, baina porrua gustatzen jat pira bat pilat, irinetik pasatzea, eta lan frigitzea, kurruskari geratzeko lan, gero krema baten gainien, edo olakotan, bai, lagungarri bezala, pia gustatzen jat, baina guk, tofuan inguruan inbiok geixau, berba, ezke onura pia baditxo zigon! Bai, hau da, gure taldekideak eta konbentzitzeko. Motibatzeko, ez? Egisa da, betxu, onurekin joen baino lehen, gaur injoguna da, honek tofua etxian ondu, ez? Jarri dugu soja saltza, eta, bueno, espezia desberdinak. Baina batzuk, zigorrak esan daulen, aurkitzu zeikela, naturala, hori fina, dana bat gogorrak etua, eta bai, egoten dira, espeziekin eta batzuk badauzenak. Niru gustatzen gat pila bat erostia bat, daukana tomate lehorra, albaka, eta hori, eskenean bat, tofua bada, bauka gazta ikutu hori, ez, eta tomatiakin eta albakakin jo geratzen da oso ona. Eta horan hori, salteatuta apurtxo bat, pasta apurtxo batekin, edo tomate apurtxo batekin, itzel dau, benetan, gomendagarria. Eta, bueno, proteinaz aparte, lehen esan dugu oso iturri ona dela, ona da bebai esurrentzako, azkenean dauzka isoflavonak, eta bebai da osasun kardiobaskularrantzako oso ona, eta antioksidatzailea. Berez, honek teledenda ematen dau, ez itxaron gehiago eta eskuragarri zuen tofua, herriko belardendetan. Prezio honean. Datorren urtean, sponsor moduan, sartu beharko da norbait hemen tofuarekin gurekin. Hor, olixu auki biharrian horaukiko itxigu tofu pila bat. Txantxetan esaten dugu, baina, ez benetan interesgarria dela, eta batez ere hemen esaten dugu. Beste jaki bat, gure... Ez, oskaiu ero betetzeko, eta... Bai, aukera desberdinak aukitzako, ez? Bai. Ez dakit beti txuleta, egunero txuleta jaten egotea, ez du probatu, baina, bueno, aspergarria ziur dala, naiz eta ona izan. Gauza txar bat topa dutzat tofua, ibeitu. Zer topa dutzat txarra? Beti, dator plastikoan bilduta. Ikertzaile talde batek azkenean egin dago ikerketa bat, nun ikertzen ditxun, elikagai desberdinak, datuzela ontziratuta. Bai. Eta frogatu dabe, 80% dauela mikroplastikoz, beteta. Orduan, zuk pentsau, estatu batuar batek, urte baten, jaten ditzu 11.000 mikroplastiko. Orduan, normala dan bezala, edo zuk suposatuko zun bezala bebai, elikagai danek ez daukien mikroplastiko kopuru bardina. Ultraprozesatuek askoz begeixau dauki, eta gero produktu naturaletan, hau da, zuk erazten baitxuzu, ez dakit, oi asko papar batzuk, olako plastikozko irretilu baten, ez daukia hainbeste, baina alata bebai, kaltegarrixa da. Txarrena da, ondiokan ez dakixela ze kalte itxen dozan gorputzai zehazki, ze ikerketak die oso berrixak, ez? Eta orduan, ikerketak goiziar batzuek ondorio estatzen dabe, badala kaltegarrixa, baina ez da bezehazten nola jatzen dabe. Zenbat ez dakit, ez? Orduan, ikusi biko da, ez dakit, urte batzutan, igual etorriko gara... Ona berriz da kontauko ze eragin aukitzen da ben. Seguru bai, ez? Baina hori zenbat gauzakin, ez? Gare batean hasien esaten zen saltzen zuten tabakoa arnasketa eta birikiak eta irekitzeko ona zala. Baina hori olako gauzak entzuten zien antzina eta adin badaukagunok, zenbat aldiz, konsulta, medikoaren konsulta dana tabakoz betetan, izte ginen medikuan hautzontzia dana Unibertsiadean, ez? Klasia hartzen bebai. Nik hori institutuan ezautu dut. Hori da. Institutuan ezautu du, orduan,
bueno, takit, zen nahi zuzatia. Hemen urte batzu barru jakingo dugu, burura esko eta edana plastikoan da bilduta eta ez da egizer da. Zertan ibiltzen ginen lehen oin dela 40 urte, 50 urte. Etorriko dira lako. Bueno, baina hori ez dakit zentzuduna da, ez azkenean plastikoa irenstia, ez da lagona izan behar, nik ez dut bier ikerketa batek frogatzia bitxu, ez dakit zenbat plastiko jatiak eragin hau dauka sistema endokrinoan, ez dut bier ikerketa hori bez, nik badakit zentzu, ona ez dala izan behar. Baina, Patri, hori, eta Albertokin askoten itzen dut, gaur egun kotxeek botatzen duten kea. Ez? Hori, bueno, zema gente bere buruaz beste egiten du, hori arnastuta eta hori. Hori guk, beti ezagutu ditu, kotxeak gure herrietan, hori botatzen da. Hemendik, 100 urte barru, agian dana elektrikoa dan garaian, ero auskalo kotxerik badaon, ero zaldi gainean ibiliko garen, esango dute, lehen nola botatzen zuten, tubuetatik kea botatzen zuten dioxidoa eta ez da izan. Eta kutsatzen zabien, herri dana. Eta dana, eta bueno, hor badakigu ozono geruza egiten adiken, eta gaur egun badakigu ez da lagona, baina hor jarraitzen du. Bueno, nik jarraitzen dut, frigitzen, barazkia frigituta, fideoa frigituta, eta orain bakarri falta zaidana da, guk jarri, olio txorrota da bota, eta gero dana salteatzen. Tofua, esan bezala tofuarekin hasiko naiz, ze tofua bai behar du beroa zuzenean horremotea pixkat, eta gero ja botako diot gainerako guztia, tengo duna dena batu, horre azkenean botako diot horko soja saltza pixka bat, eta listo, gure errezeta badao, ez dauka holan, eta guk hau indu moduan tofua beharrean, oiaskoarekin, ero untxia, ero lako zerbait ataletan osmo, ero txerriki bat, hor frigituta, errezeta berdin egin dezakezu, ero otarrainzka batzuekin, zuen edo zuena. Eta alga biharrean? Alga, ez bota algarik, ez erraz. Olako beste oston batzuk, edo bestela espinakak, edo olako osto berde batzuk. Itxaskiak egiten baituzu, egia, itxaskiak egiten baituzu. Ez itxaso sapori emoteko, baina, beste ikutu bat, ez azkenean barazkiak frigituta, baina, beste ikutu freskotxo bat. Horre, otutzen zaizuena, ero gogora daukazuen. Hori da. Hemen, honi, egurra emango diot. Eta guokan nire gustatzen jatolan guokian kosinatzen dauienian, asian olako postutxotan, zegoten da, bixi, txorienekoa garbi, hanguek, olako gantzez beteta, esango gantza dala. Eta zela itxen da ben? Ze arte daukaten. Horre, buruntzen da, jakinan, airea bota, aire ez dute botatzen hori guk egiten du. Baina, zu bizian. Bai. Bakutza berea. Espektakulua da. Ni ez jarraitu bizikletan hor bendin beda. Bueno, pero bai. Baton batek igual. Seguro, asko. Mercedes. Vale, txipristinak. Babestuko naz? Bueno, babestu, ero kontutan eukin. Hau pixkat oin, eta oin ja ikusten duzu, tofuak beste itxura badaukala, Hemen, bai. Kolore hartu du, zurgatu du. Usaina badauka, koloria bai, zaporia ziur bai, emondotzala azkenean. Hori, soja saltza da oso gazixa, eta badauka bere zaporia hori hartzidurana. Espeziak bai hor tartian, beraz. Hemen gaude, Aixo! Junda. Gure, oin lasterra hemen gure aldamenetako... Zipristin gehiago, ez? Zipristin gehiago? Ez, zipristina bukatu dira. Ziko topa? Bai. Oso ondo. Venga, barazkia barrura. Ze ona. Hau ere. Algak danak ez dutazu jarriko baina. Ez. Apurtxo bakarrik. Egia da, hor daude, lehorrak zeuden 5 gramo. Eta behira zertan geratzen den, Hemen esaten dut, Japoniako osasun ministerioak ez dau, 4,6 gramo maksimo egunian. Hemen 4 pertsonantzako dau, Eta dana jarri jota eskenean, Ziur hona dauela. Hau ona, eta gure frideoak, frigituta ere, barrura. Baina hori ikusi ditut taper pare bat, beraz, kantidadia ataraten da, Hemen, algak, fideoa 200 gramo zeuden bakarrik. Gero ikusi zu, porru bat, piper pare bat, txampiñoiak ez da, 1 gramo erabilitut, 150. Politxa eta osasuntxua bakarrik ez, merkia bai da, gaur egunin hori eskertzen da.
hemen, beti soja saltza erabiltzen bauzue gainetik botatzeko zerbaiti, kontutan ibili gatzarekin eta pixkat eskua moztu imar dugula, gelditu imar gala, ze honek gatz pila badauka. Nik gatzik ez dio bota, ikusi hor fideoak egosi ditudanean, hor bazeuen gatza. Barazkixei bai. Eta barazki ez dio bota, ez zerrez. Ez, ontxe, hemen hartuko duten gatza. Saporia egin. Hemen, lau vuelta, eta honentzako zen plater aukeratzen duzu, Patri? A ber, baukabolako plater, ez dakit. Orientarra. Orientala, asiatikoa. Holan dana, die. Holan, izeruzti atzetik holan. Sakona nahi zu, Alberto. Sakon batean, igual hau. Ia. Bueno. Hemen, neutro baten sakontxua. Holan esaten sustanta. Hau, izan dukut. Eta bada, gure fideo fregituak, fideo eta barazki fregituak tofuarekin eta algekin. Oso, nahi txura behintzat? Zu guztuzu... Mundiala. Hau, astelen megan hontan. Probatuko dela gurean? Igual tofua, holan, bultza ingo da, baina prauko da usir bait. Alez, probatu guzua dauta. Hemen daukazu, Gure astea zabaltzen duen lehen errezeta. Bidali. Iturrieta. Nondik hasiko da bero horri? Beroa dago, Bueno, oitxutan hau. Txorien eitxo lan, beraz, mingainaia. Bueno, almibarrakin legunean ezin jendarra. Goizua dago egitxasan. Baleko moduan, ematen dugu? Baleko moduan. Honi holan postretxoa, dolan frutakin ero, ondo etorriko. Babitxu dauzkat, almendrak, daukat kokoa, daukat ahabia, ingau tartatxo bat. Venga, ingau. Eta asteleneko programa bukatzeko beste errezeta vegetariano bat, kasu honetan gozoa izango dana, veganoa ez, azkenean, arrautzak dauzkagu hor tartean eta gurina bebai, azkenean, jatorri animalixa daukienak, eta hori, engou, kasu honetan erresa bebai, nahasi, laberatu eta jan. Ez dauka misteria hondirik. Pastela da, pastela da, eta, kontakotzut prozedura. Venga. Lehengo ingou, gurina urtu eta arrautzekin nahasi. Gero ingou bota irina, koko birrindua, azukrea, almendra irina, limoian birrindura eta ahabiak. Gero hori molde batera pasa, ahabi gehiago bota, almendra gehiago bota eta 50 minutu 180 gradutara erre. Atara eta barrura. Beraz denbora aurrezteko nik ekarri dut gurinaia urtuta. Bai. Eta ingou, nik zarata kasunetan ez dut asko egingo. Apurtxo bat bakarrik, arrautzak eta gurina hola nahasteko. Eta lehen nahastu jat laburpenien, baina vainilla esentzia botako zat. Hau da, zuek vainilla sotza aukitzekotan, bota vainilla sotza nahi badazue, nik hori esentzia atara dut tantaka pare bat. Bai. Eta gero, ahabiak, baina kasunetan, egin zeike bebai beste edozein frutu gorrikin, Marrubixak ontxe denbora aldixan dauzena bebai oso gona geratzen die, hori. Zuk nahi zaudu zuenak. Vainilla kontuakin oin ja beste dudaba sortu zaigu. Nik hemendik eskatu nahi nieke, holako enpresa handiei eta ustea asmatea gauzak. Ez asmatu gauza gehiago, ze karo, duda jarriko zaie. Zer da, vainilla normala betikoa, ero vainilla berdea. Badago herberetan, olako Coppercrest izeneko enpresa bat. Hau vainilla normala da, ze berdia izatekotan nik jakingo nagoen. Eta berdiak horre dauka itxuria garestixa izatekoa. Bai, garestixa, kontua da, lana gehiago ematen diela sukaldarik. Kontua da, hasi dira, bakizu vainilla normalean Madagaskarretik etekartzen dila, eta vainilla badauka olako ontze prozeduzu bat, utzi behar zaio hor estalitzen dira lehortzen, gero fermentatu inbardu, luzea da, eta kontua da,
hango klimarekin eta iten dira asko, urakanak era diela ero, igual, eraman itxeituz zepila bat. Gero antzan, lapurretakin ere, ze bainillak diru pila bat balio du, eta lapurretak omen dago jendia, bainilla lapurtzen omen duena, ez? Eta zire, enpresa horrekin ditu zein du? Hemen, badauzka, olako lehortegi batzuk, eta bainilla erabat ondu gabe berdean saltzen hasi. Orduan, onurak zeintzu dira, sukaldari eskaintzen diete, bainillaren hartziduran, fermentazioan, eskua beraiek hartzea baita. Osea, beste produktu bat ematen dizute, ze zaporeak ez dira berdinak. Orduan zuri gustatu balzaizu hartzidura luzeagoakin, ero motzagoakin, eta horrekin jolastea sukaldariei, ez? Beitu. Orduan ez dakik guri egunerokotasunerako zen moduzkoa, kontua da, iritsiko dela ona, aukera izango dula probatzeko, eta gero esango dugula, baina oin gaurkoz nire, bueno... Probauko, ia ona ataratzen dan, guk momentu hemen, bainia normala jarri dotzau, irina bebai, irina 60 gramo, 60 gramo koko birrindua hor neurrisak eta bakitzu errezetan jarrikotzuela, 250 gramo azukre, eta almendra irina kasunetan. Beraz, bueno, ezetasuna aukiko dauz, azkenean irinak, horrek ez, almendranak eta kokoak... Beti. Bakarrik birrinduta diela, gantza badaukie esetasuna bebai asko, hau ingo nahasi, eta gero limoian birrindurak bebai emongotza olako, bueno, ikututxua behitu. Nahasi baino lehen bebai, gatza botakotzat, saporia altzatzeko. Bueno, Patri, webgunean sartu behar zara enpresa honena, eta a ber, zerekin errezeta batzu, gomendioak ematen dituzte, zerekin eraztuko zenuke zu bainilla, zerekin otutzen zaizu, beraiek gomendatu aldutela. Behitxu, aldaue gomendatu adibidez marruixak eta esnegainakin, bainilla putxo bat, edo aspizuna eta patatakin, ez? Zuk aldatzen bostazu da, zehose arrarua dagoelako tartian. Bueno, nori esaiotuko hau, la rosa petaloekin naztea. Nik gozaltzeko, martitzenetan batez beti. Pistatxo azalekin. Azalak bakarrik? Bai. Pistatxoa, suposate dut, ez kanpoko oskolgo horra, baizik eta barruko azal fina, baina ala ere... Hain garestixa da bainilla, ja gulotzuela horrek azalekin saldu. Arrozarekin, kearekin, pikantearekin, eta horrelako gomendioak, bueno, beraiek, hau da, nahi dut esan, seguru hori gomendatzen baute, frogatu dutelako ja, eta, bueno, izango lako zerbait berezia ateatzen dela, baina, esan, benetan, bitxia da, eta, bueno, beste produktu bat, lehen tofuarekin egon garen esaten, baina bai, gozua da, ez? Baite ditu. Osa, gozua da, eta saporianta... Bai, bueno, hauek esan dituena gehiago gozogintzara bideratuta daude bai ikusten dut, ez? Orduan, bueno, ez dakit, nik egin esan, sartu nahi dut aukera dagoen erosteko, non-bait, ero galdetuko dut hortik, eta lortzen badu, ziur garesti izango dela, baina, bueno, ekarriko dugu, eta bintzat, frogain behar da. Eta gero, ja, hortik, bueno, aurreritzirik bintzat ez dugu izan. Txorinen laizzer beraz, bainilla berdea, momentuz limoia horia, betikua, hemen beti gure dendetan eta ikusi izan duguna, eta bakarrik azala. Eta abiak, jarraian, eta abi moreak. Bakiu funtzionatzen dutela, abiak azkenean dira, bueno, hotza gustatzen zaie, ero behintzat iparraldean daude beti, ze hau da, Europa, Asia eta Iparra Ameriketako iparraldean azten den fruitu bada, holako metro bateko zuaiskak dira, eta nik egin esan, bueno, hauek, danak ez dutza bota behire, zigo? Hauek batzuk ero gainen jartzeko. Hau da, bai, laurden bat, edo, bueno, ez dakit laurden haulan, batzuk, biztan batzuk utziko ditugu, eta honek joango die, bueno, tartan bizkotxuan esaten dana, eta gero gainetik jarriko ditugu. Honek, almendra xaflakin batera, hau da, bakarrik gainetik apaintzeko, eta gero igual, ez dakit argazkirako edo holan, hiru utziko ditugu holan, politeikeko platerian. Txikien aurkitu diezu. Hau. Bai, ez, hau eta honen bitartien, bai. Beto, nik alpeetan egon da, egoten izenean da, desente egoten dira. Bai. Eta horrelako handirik inoz ez dut aurkitu. Basatixak izaten dira, oso txikia dira. Eta horrek jateko modukoak, bai. Han jun, mendi, eta gainera, bueno, bai, gara, urko bezalako tipo altu bat, gerriko minakin bukatuko zuen, baina zuetani, alturan geratzen zaizkibolan eskura holan pixkat, makurtzea besterik ez dago. Metro batekuak izaten badie, bai. Bai, asko jota, nik han ezautu bituanak, metro erdirako, erola, niko, holako zuaizka osto berde bada, osto erortze zaiona neguan,
Eta horrek, bolatxo txikitxoak izaten dituzte, eta benetan oso goxua dira, eta oso interesgarriak iparraldeko herrialdetan horre bikingoak eta eskandinaviarrak eta beraien jainkoak eta abia jate zituztela esaten zuten, eta gaixotasunen kontra, eta, ezagunak izan dira betidanik jatea eta oso gomendagarriak. Antioxidatzaile pila dauzka, B vitamina dauka eta zirkulazioan dako eta begiko gaitza dauzkatzen jendearak dako oso interesgarriero ona da. Orduan, izan gaur egun, gure saltokietan eta niko ohikoa den zerbait aurkitzea da, eta gero, hauek astegikoak izango dira gehienak, suposatzen dut, zesandakoan nik mendian aurkitu izan ditudanak, txiki-txikiak. Bai. Goxua dauzen bitartian, ondo. Hementxe, miserablia aukiko estazu? Bai, mesez. Miserable ni ero, miserablia zu? Miserablia, dan ataraten dagoelako. Ezu zigor, zu nola? Baina, kamaran atzetik igual, baina, kamaran aurrean enotzen olako gauza zatarrik esango. Inoiz. Eta gero bai? Bueno. Patri, mesez, Utzi dezagun gure ikusentzulion imaginazioan. Ezautzen dut, ni hona naiz. Onpusketa bat. Ziur. Esan dugu hori, hiru utzi bai. Hiru utziko itxugu argazkirako, eta hemen gainean hori abi batzuk, eta almendrak xaflatan. Xaflatan ez baitxuzu aurkitzen ze honek gozogintzako eta izkinetan egoten dien. Bai. Almendra normalak etxien daukotzunak labanakin txikituta, bebai honek oso ondo. Hau, 50 minutu egon bida labian. 180 gradutara. Laba aurretik piztu dugu. Eta gero, naiz eta desietan egon pastela jateko, ordu erdi osten utzi bida, behintzat ordu erdi. Beraz, horrek itxen dau, isa ordu terdi, zuendako, segundu baten bueltan gauz, guretako, ordu terdin. Hala, sistara no? Hala, gur. Txura? Hotza da, Hotza da, epel. Hotz. Hotz egun batetik bestera. Begietatik sartzen dago, Bai, ez da? Begietatik sartzen. Bene, moztuko golan. Karo, oindakit ales ezeatik lehen ez duen jan lehenengo platera inbeste gordetzen egon danako honetako. Karo, ez da. Arralo da, normalean, denari ematen dio. Zerako itxura. Zorroste noa. Eta igual politxau aukiko dau, holan gaietik. Baina berri hortan Bitxu, barrutik ikusgarrixa da, Hemen txe, abiekin batera igual, hemen jarriko itxut. Hola xe. Platera zigitze. Gure abi pastela. Eta koko, eta almendra, eta arrautza. Zaporean zeinek irabazten duen. Nik prau nauen, ze hau lehengugunean nauen. 23 zentimetroko moldian, hau da, zabalaua eta igual ez da hain esia geratzen barrutik, eta kokuak asko irabazten zauen. Oin ez eman esun, kokoa. Eta bakarrik 60 gramo dauzka, Baina kokoak indar handia dauka, Patri. Eta abiaken janda, baina zapore gehien kokoa dauka. Ze ona? Pero, almendra gortzi gortuta, oso goxua. Oso goxua. Benetan. Egin indiozuen errezeta. Astelena ondo hasi dugu, bi errezetako osorekin. Bai. Eta asteak horrela jarritu du, Bi aste artea, eta beste bi. Torre gurekin. Gur.